Bueno, eta zientzia eta teknologia astearen azken egun honetan, gure azken emanaldirako Jon Feijoo gonbidatu dugu. Jon Feijoo, ondarrutar gaztea, 29 urte, nutrizioan gradua egin zuen, eta geroztik kirol nutrizioko masterra ere. Bera, kirolari ezberdin, kirol eta maila ezberdinetako kirolariekin aritu da pare bat urtetan, eta azken 4 denboraldietan aurrera futbol taldeko nutrizionista ere bada. Gaur, hitzaldi bat eskiniko digu, eskerrik asko Jo, eskerrik asko etortzearen, ongi etorri eta txalo batekin ongi etorri emango diogu. Bueno, eskerrik asko gonbidatzearren, eskerrik asko zui danoi etortzearren, saiatuko naiz interesgarria egiten eta gero ekarri ditute gauza batzuk probatzeko nahi bai dituzue, uste dute hori interesgarria izaten dela. Bueno, ni saiatuko naiz azaltzen, zientzia eta teknologiak nola lagundu duten kirolaren eta elikaduran, bai? Azkenean zientzia hitz egiten dugunean, beti imaginatzen dugu norbait laborategi barruan, produktu ezberdinak nahasten bata batekin, gero teknologia ikusten dugunean ere, pentsatzen dugu elektronika, mugikorrak, autoak, baina bizitzako alor guztietan zientziak eta teknologiak erabile daukate, eta ni saiatuko naiz zuei beste ikuspuntu bat zabaltzen. Denbora asko daramate euskara batuan hitz egin gabe, da derrigortu egin dit zigorrek, orduan pixkat ataskatzen naiz, horregatik da, ez da erreza. Bueno, lehenik eta behin ni pixkat kokatzeko ez dakitzuek zen badakizuen elikaduragatik, ezer badakizuen, inoiz entzun duzu zerbait elikadura eta kirolaren inguruan? Ez lotxatu, ni nago kamera aurrean, euskara batuan hitz egiten. Erantzun lasai. Inork badak ezer, inork entzun du inoiz, kirolerako zerbait jan behar da, ez da jan behar. Zerbait badakizue, oso ondo. Besterik? Bueno, ondo, bai, hemen naiz eta ez eman argazki hauen atzean zientzia asko dago, diru asko, eta ikerketa asko, teknologia asko, bai? Eta, hasiera batean bizkat oinarri batzuk finkatuko ditut zuek ulertzeko, eta gero, adibide praktiko batzuekin ikusiko dugu nola evoluzionatu duen eta nolako izan den, bai? Lehenik eta behin, ulertu behar dugu, elikadurak adar asko dauzka, bai? Hitzaldi hau izan altzen elikadura eta osasunagatik. Eta egon nintzen hitz egiten, berdura asko jateko, ongi jateko, da aktibo mantentzeko, bai? Kasu honetan, zentratuko naiz bizkat, kirolean edo kirol nutrizioan, bai? Adibidez, egun guztian ezer ez du egin pertsona batek, eta adibidez, bizikletan 5 ordu egin dituen batek, berdina jan behar duela uste duzue? Kirol nutrizioak zalantza edo duda hori erantzuten dio, bai? Azkenean, gorputzak energia behar du, kirol asko egiten baduzu, energia gehiago beharko duzu. Baina, energia nolakoa, nondik lortzen da energia, bai? Gainera, errekuperazioan nire laguntzen du, ze normalean egun baten entrenatzen duenak, hurrengo egunean entrenatu behar badu, adibidez, Frantziako Tourreko txirrindulariek, ez dakitzen bat egun segido lehiatzen dute. Errekuperazioa ere oso garrantzitsua da, bai? Duan, kirol elikadura horretan zentratzen da. Zalantza horiei erantzuten. Orduan, pixka bat oinarria finkatuz, ez dakit inoiz ikusi duzuen horrelako argazkirik, hemen elikadura talde ezberdinak ikusten dira, ez dakit identifikatzen dituzuen. Oraingo urtetan ikasiko duzue, bai? Hitzaldi hau osasunagatik izango zen, egongo nintzen atal berdea azaltzen, barazkiak, frutak, egunero jan behar direla, jaten dituzue? Oinarria hori da, Geroko guztiari, kasu askorik ez egin, oinarria ondo jatea da, bai? Baina, kirolean zentratzen garenean, gehien bat zentratzen gara. Karbohidratoetan, proteinetan eta hidratazioan, bai? Karbohidratoak zergaitik, energia ematen digutelako. Gure energia iturria dira batez ere kirola egitean, bai? Intentsitate altuan gaudenean,
gure gorputzak energia behar du, eta hori karbohidratoetatik lortzen da, bai? Gero, proteinak errekuperazioan ere oso garrantzitsuak dira, zeren kirola egin eta gero, muskuluan haustura txikiak egoten dira, eta hori rekuperatzeko eta hurrengo saioarako prest egoteko, proteina kontsumitu behar da. Gero, hidratazio ere oso garrantzitsua da, zeren gure gorputzaren gehiengoa ura da. Orduan, kirola ondo egiteko, nahiko aurre eduki behar dugu gorputzean. Eta jakin behar dugu, izerdia ez dela soilik ura. Izerdiarekin galtzen duguna da ura eta gatz mineralak. Orduan, geroko ulertzeko, horrek gatz horiek errekuperatu egin behar dira. Bueno, bai, berdeak izango zen barazkiak eta frutak, da ematen digute, vitaminak, mineralak, zuntzak, gero gorrian egongo zen talde proteikoa, horian eskinan koipeak, eta beste horia, beste guztia, karbohidratoak. Bueno, eta ikusteko nola evoluzionatu duen kirol nutrizioak, adibide xelebre bat daukat. Alderatuko dugu 1904ko Olinpiar Jokoetan maratoia irabazi zuenak zer jan zuen, eta 2022ko Flandesko itzulian irabazi zuenak zer jan zuen. Uste duzue antzeko gauzak jan zituztela? Ze uste duzue eman ziotela maratoia irabazi zuenari? Hori baino txarrago, bai? Hau, duela 100 urte baino zerbait gehiago, bere taldekidek laguntzeko, errendimendua hobetzeko, urrezko domina lortzeko, eman zioten lehenik eta behin arrautza zuringo bat, proteina, kalterik ez zion egingo, baina ez dio asko lagunduko korrikan doan bitartean. Gero, brandi txupito bat, koinaka, alkola, eta errematatzeko estriknina deitzen den matarrataz bat, 2 miligramo. Ia hil egin zen, horre lasterketa bukaera da, oinez doa, irabaztea lortu zuen, dero ospitalera joan zen, bai, hor, ez zegoen ikertuta zer behar zuen gure gorputzak, zientzia esain horretan zentratzen, ezkenean, garai horretan, beste behar izan batzuk zeuzkan gizarteak, gerra mundialak eta industria, da orduan esen ikertzen kirolean. Horregatik, ez ekiten, eta laguntzeko, lagundu nahian, ia hil egin zuten. Eta, irabazi egin zuen, ez du nahi pentsatu, 20. geratu zenak, zer hartu zuen, zer eman zioten, bai? Orain alderatuko dugu, ikusteko nola evoluzionatu duen, Matthew Van Der Poelek zer jan zuen Flandesko itzulian. Hau da, manillarrean eramaten duena, da zehazten da, kilometro bakoitzean, zer jan behar duen. Ikusten dira, eskinan edatekoak, da ero, hasieran barrita, gero gelak, da kilometro bakoitzean, zer jan behar duen. Gero, horra aurpegi agertzen den lekuan da erasoa jo behar zuela, orduan. Kirol estrategiaren arabera, elikadura estrategia definitzen da. Da honen atzean, zientzia, teknologia, ikerketa asko, diru asko, azken urteetan, asko aldatu dela, bai? Orduan, hau guzti hau, nola egiten da, bai? Lehenik eta behin, egin behar dena da, gure gorputza ulertu, nola funtzionatzen duen gure gorputzak. Hau zuek, klasean ikusiko dituzu hurrengo urteetan zehar, biologian, kimikan, anatomian, gorputzaren funtzionamendua. Hori ulertu eta gero, zientziaren bitartez, hainbat teoria edo hainbat hipotesi izaten dira, bai? Gure gorputzak karbohidratoak behar baditu kirola egiteko, bazen ikertzera, nola digeritzen diren karbohidrato horiek, zenbat behar duen, horrela egiten dira esperimentu zientifikoak kirolariek. Eta hau, da zientzia pixka bat berezia, nire ustez interesgarria, bai? Normalean zientzia esaten digutenean, imaginatzen dugu, biologia laborategia, mikroskopioan kipularen azala begiratu. Egin duzu hori? Guk egiten genuen, baina. Bai, hemen kasu honetan da, kirolariak hartu, gauza ezberdinak eman, da kirola egitera bidali. Eta neurtu, zerrek lagundu dio, zerrek ez dio lagundu, da horrela, esan du, laborategietatik kanpo egiten den zientzia.
behin ikusita zerrek lagundu dion kirolariari, hemen, sartzen daia elikagaien teknologia. Izango zen teknologiaren beste alor bat, non produktu ezberdinak sortzen diren. Bai, produktu horiek izan behar dira. Adibidez, esperimentu zientifikoekin ikusi bada karbohidratoak behar ditugula, elikagaien teknologoek sortu beharko dituzte produktuak, daukaten karbohidratoak, goxoak, digeritzeko errazak, kirolean eramateko errazak, ezin zara joan turrean 20 platanorekin erdiak apurtuko zaizkizu, ez daukazu lekurik, bai? Orduan, teknologia elikadura mailan, hor sartzen da, produktuak sortzen da, produktu horiek, probatu egiten dira, merkatura ateratzen dira, eta, bizkat, sartuko gara, arlo interesgarrian, adibide zehatzetan, bai? Da, aprobatzeko gauzak emango dizkizu, Lehenik eta jarri dugun adibidea, garrantzitsuna izango zela, karbohidratuen kontsumoa kirola egiten ari garen bitartean, bai? Zein da arazoa, zer ikertu behar da, nola funtzionatzen duen gorputzak, nola funtzionatzen duen muskuluak, muskuluetako zelulek nola funtzionatzen dute, nondik hartzen dute energia, zer egiten dute, bai? Hori, zientzialariek ikertzen dute, muskulen metabolismoa, eta aparte, gorputzaren digestio sistema, nola xurgatzen dira karbohidratoak, zer xurgatzen dira, zenbat ardatzen da xurgatzen, ze kontzentrazio, hori guztia zehaztuta gero, teknologia aplikatzen da, produktu zehatz batzuek sortzeko, bai? Eta, gero, emaitzak, zen dira, produktu bat erraz kontsumitzen direnak, energia ematen digutenak, eta digeritzeko errazak direnak. Zigarrona hango aprobi, eskat. Mira, aprobatu. Nahi duenak. Duda batik edo badakazu esan. Ekarri dut para el gel. Bai, hau gitxi gara da mermelada berezi bat bezala. Hau da, karbohidratoak, bai, irabartzen dituzte kirolariek, hor ikusten ditugu kirolari ezberdinak, horrelakoak hartzen, bai? Horan, inor nahi du probatu? Atzamarre, bine. Esto no es Oye, deportes es satisfactorio. Igual de aquellos. Está hablando. Es bastante. Bueno, zer, gustatu zaizue? Bueno, ondo. Bai, hau batzuei gustatzen zaie, beste batzuei ez. Adibidez, txirrindulari profesional batek, zango diote, zuk, hau hartu. Ez dauka besterik bere lana da. Adibidez, futbolean eta aurrerako adibide bezala, batzuek hartzen dute, beste batzuei ezai gustatzen, da orduan, ezai nahi gustatzen ematen diegu gominola normalak. Karbohidratoetan aberatsak dira eta interesatzen zaigu
karbohidratoak hartzea. Bai, baina elikagai hauek izan dute konposizio berezi bat, xurgapen hauetzeko, digestioa errazteko, eta kontuan hartu, hau normalean hartzen dutela, arnaz estuka daudela, neka eginda, eta bai? Hurrengo adibidera pasatuko gara. Hurrengoa da, pixka bat adibide berezia, bai? Lehen esan dugu, eskerrik asko. Lehen esan dugu, izerdia galtzen dugunean, galtzen dugula ura eta gatz mineralak, bai? Orduan, dakigu, zientziak izerdia analizatu eta gero, pertsona bakoitzak izerdi kantitate ezberdina isurtzen duela, eta gainera izerdi bakoitza diferentea dela, gatz kontzentrazio ezberdina duela. Orduan, ez deshidratatzeko behar duguna pertsona bakoitzarentzat ezberdin izaten da. Hori jakin da teknologiak zer egin du, sortu ditu partxe inteligente batzuk, ez dakit ondo ikusten den, eta partxe horiekin izerdi analizatzen da, eta dakizu zure izerdiak ze konposizio daukan. Horrela, hidratazio egoki bat lortzeko sortu alduzu, edari isotoniko bat zure behar zen araberakoa, bai? Hau aprobatzeko ez dago ezer, hurrengoa bai. Da gero, beste produktu interesgarri bat, kasu honetan zientziak pixka bat buelta ematen du, bai? Badakizu zer diren karranpak, boli altza, bai? Bueno, kasu honetan ez dago oso argi zer diren karranpen mekanismoa o zer zalantzasko daude, bai? Hipotesi ezberdinak daude, azaltzen duenak zer diren, o zergaitik gertatzen diren, bai? Orduan, kasu honetan, badakigu nola gelditu karranpak, baina ez daukagu oso argi zergaitik gertatzen diren, noiz, hipotesi ezberdinak daude, bai? Kasu honetan zientziak, ez du jarraitu, aurrekoetan jarraitu duen prozesu lineala, bai? Baizik eta galdera guztiak erantzun aurretik, soluzio bat bilatu dugu, bai? Kasu honetan, ospina ematen zaie kirolariei, karranpak gelditu egiten dira, bai? Dago ere, kirolari bat ezin da joan ospin botila batekin, orduan produktu ezberdinak sortzen dira, pixkat zaporea lehuntzen dutenak, bai? Hau nire esperientziatik, gehien bat futbolean, baina beste kirolari batzuetan, normalean milagroa egiten du, eta hor ezinean dagoenean hartzen dute txupitoa, eta beste batzuei ez diete egiten efektu, baina normalean bai, hau ere probatzeko ekarri dut, hau ez da goxoa, norbaite nahi badu probatu, hau ez dago asko, eta nahi ezin dut eman. Askota.
Ez da goxoa, pixka bat suabeagoa da, baina, bueno, karranpak dituzunean, ez dago besterik. Jokatzen jarraitu nahi baduzu edo kirolean jarraitu nahi baduzu, begiak itxi, barrura, batzuei ondo, beste batzuek aurpegi eskasa jartzen dituzte, urbiskatean da segi jokatzen, bai? Orduan, bueno, hau izan da, azkeneko adibidea, honekin bukatzen da, orduan, bueno, dakite galderarik baduzuen, zer berririk ikasi duzuen. Dena ondo ulertu duzue? Ai, hau. Ez gaztaltzen bolaik ordu... Bai. Nik lehiatzen dut mendiko lasterketetan, orduan, batez ere lasterketa luzeetan, horrelako 3-4 hartu behar dira, askotan ez daukazu gozerik, baina badakizu hartu egin behar duzula. Arnaz ez dukaz abizenean, ez da erreza hartzea. Gelditu, hartu, segi, batzuetan ez da goxoa egoten. Bai, hori, gero suertez ez zaizkite, ez ditut karranpak izaten normalean, orduan ez dute ospina hartzen. Lehiatzen ez. Lehiatu eta gero orduan guantata lista. Nik kurba lagata daukat, aspalditik, baina zemek egiten dute, eta orduan bai, triatloia egiten dute, eta proba bat makarroiak eta egiten diet. Baina, ostean, orduan, proba egiten dutean, komerina da proteina. Txuleta eder bat edo... Bai. Txarrue edo lan... Bai, hori da, bai. Errekuperatzeko, bai. Bale, eskerrik asko. Nik azken galdera, zuei, zuek bazen egiten zientzia eta teknologia elikaduran aplikatzen direla, horrela? Nik ere zuren adinarekin ez nekien, eta gero ikasten joan ala oso interesgarria iruditu zait, eta zuei azaltzera etorri naiz. Bai, Jon, ni daukadan galdera da, gure gazten errendimendu akademikorako eta noski kirolerako ze garrantzi dauka egunero jaten duten elikagaiak? Nire ustez oso garrantzitsua da, eta egia da, igual, eurak ondo jan edo gaizki jan, igual ez dutela nabarituko, baina urteak aurrera joan ala, nik behintzat txarto joaten dudanean, igarri egiten dut. Bai, egunerokotasunean, bai, kirola egitean, badakit garrantzitsua dela, eta nik ere igartzen dut. Eurek sinisteko ez dakit zer esan. Orduan, horria... Bai, egunero jateko ultraprozesatua jateak, epe luzera zure ustez eragin kaltegarria dauka? Seguro nik izango du baiz, azkenean ez dakigu ziur zehar ari garen jaten, hor naste oso arraroak egoten dira, eta garrantzitsua da guk egindako janaria jatea, gehien bat fruta eta barazkitan oinarrituak. Bueno, eskerrik asko Jon, uste dut argi geratu zaigula, denoi, ezta? Mila esker, eta txalo batekin agurtuko dugu Jon, ezta? Eskerrik asko.